Euskal jazz bandak izango dira Bermeoko jazzaldiaren protagonistak. Aurten, 21. edizioa izango da, eta ekainaren 30-etik uztailaren 6-ra bitartean ospatuko da Jazzber. Jaialdiaren aurkezpenean izan dira, Aingeru Astui, Bermeoko udaleko kultura zinegotzia eta Joseba Berdez, jazz taldearen kidea. Hauek azpimarratu dutenez, Jazzber, eskualdean egiten den jazz jaialdi bakarra izanik, erreferente izatea lortu du eta 21. edizioa ere arrakastatzua izatea espero dute. Azkanien, bat jazzaldi hau, ba eskualdeko erreferente bihurtu de, ze besteri pestau, bai hemen eitzen dana importanti da. Importanti da, da hori gudot, ba, azpimarratu, aurten, ba, betikulez, elburu betaku, eta da, ba, bueno, jazz musikie ezagutaraztie, erritxarrai, alde batetik, jazz musikie bebai, ezetutie jazz salientzako, ezetutie, bueno, modalidade guztizek edo era guztizek jazzak dagona, jazza ez da bakarra. Eta hirugarren helburu bepe badau, eta da, ba, sortzaile gaztiek animetie bebai, ba, mundu horretan sartzien, da, bueno, da eurepe parte hartzien, eta badakoien horrek afizinuk eta horrek inkietu diek, ba, bueno, ba, hor dakoie aukera bat erakusteko edo bueno, ideak karteko edo bueno, manifestateko hori zaletasun, ezta? Aipatutako helburu hori lortzeko, Jazzberrek kalitatezko programa oso erakargarria eskainiko du. Euskal Jazzbanden presentzia indartuz aurtengo edizioan. Taldiek aurten parte hartungo dauinak, esango diek geizenak euskal taldiek, ze hori be da gauze bat ikusin bidune. Euskal taldiek, jazz taldiek dauzela, ez bakarrik estatu mailen edo Europa mailen edo mundu mailen. Euskal Herrizen bet talde onak dakuz, jazz talde onak. Eta aurten horrek guduz ekarri da erakutsi, jentiek ikusteko zelan dauen maili Euskal Herrizen. Horrela, Bermeoko 21. jazaldiak, ekainaren 30-etik uztailaren 6-ra bitartean, 4 kontzertu eskainiko ditu. Aurten bebai lau eguneko jazaldi zidaku, uste ekainin 30-etik hasiko gara, zapatue, eta gure esan honen taldien aldetik, jazz taldie, okintzu beti gogue olako talde bat ekarteko. Ze ez da erresa. Big band bat topatie. Bai, bueno, 2014an Eusko Jaurlaritzan beran kultura sailatik batetik eta gero musika eskolak batunde eta hiru kontserbatizuek euskadikuek hasi izan ba hau proiektue sortzen. Eta sortza hoien ba hau euskadiko ikasleen jazz orkestra. Zer da hau? Ba, euskadiko ikasle guztizek hartunde jazz mota eta moderno musika motan hor sozer egin urtien barruen. Eta batuten diez, udaberriz datorren nien, ebren selekzio egiten daue, da sortzen daue urtero hori big band. Gero, beste aztien, ustailan 4, 5 eta 6, okingu betikulez hiru talde. Eta horten, ba bueno, dakuz hiru taldetik bi euskaldunek, eta bat Valentzia nue. Eguaztenan lau, hor etorriko da Trixak. Trixak da Bermeotarren banda bat. Bermeotarran diska bat hori, beran presentazioa esango da. Eta dator, irukote apurtxu bet berezize, ez dau konzierto bat bardine. Ze beran helburu da, ba, lehenengo konotatik, ba, aztieia improvisazioa etzen. Honek datoz, ba, Julen Izarra, saxoa jolea, Asier Oleaga, Donostiko bateri famatu bat,
eta John Piris kontrabasua. Gero, eguenan, bost, horre retorko da Pepe Zaragoza Quintet. Hau, honek Valencian euti ez, eta hau da talde bat Getxoko jazz lehiaketara datorrena. Getxoko jazz lehiaketara ez da erresa, zartzi, bakarrik bost talde datoz urtero, eta aurten pentsatzen dut ondizela berreun talde selekzi nuen. Osea, guztut esan, ba, kalidade askoko musikalariz datozela. Da, bueno, aurten Pepe Zaragoza berada sortzailie, onena boskotina, eta berak inolez, beran piezak eta jazz standard piezak ezoko txuz, eta sobretodo beran influentziz edaz. Honen, honen musikalarizen influentziz esan da beti Joe Henderson handize. Eta amaitxiko daku barikua zeizen DND Swing Band. Hau bandie, ba, ez da itxez dut eman zuien, bai, banda ezegune da, Euskal Herri zen, Gasteiz ikuti ez, boskotie da, abeslari bategaz, Sonia Bera, bera da taldien burue, txendana, eta, bueno, esan dutelez, beran euren proiektue da zuinen buruez, buruz, ezta? Normalien, Elia Fitzgerald, Nina Simone, Billie Holiday, Ray Charles horretako estilo motak, ezta? Jotun da, euren konzertuetan. Eta, bueno, holan amaitzuten du aurtengo jazaldize, 21. garren jazaldize, eta nik usten dut aurten dakule bariade asko, osea, komponente, osea, banda desbardinek, irukotie, big band, boskotie, swing, irrogeta markadoko musikie, nik usten dut kompletu edala. Kontzertu guztiak kafean txokian izango dira arratsaldeko 8:30, eta sarrera doan izango da. Bermeoko jazaldiak, Bermeo eta inguruko herrietako jazz musika saletuei eta musika saleei orokorrean, kontzertuekin gozatzeko eta jazz estiloa hobeto ezagutzeko aukera ematen die. Jazzber jaialdia, Bermeoko udalak, Giz Jazz kulturtaldearekin batera antolatzen du. Bizkaiko Foru Aldundia, Oizmendi Telebista eta Itzuki Irratiaren laguntzarekin.